Aurten guztaian, pultsu bat egin zuten Confebaskek eta Eusko Jaurlaritzak. Inposatutako erreforma laboralen aurrean, gure harreman laboralen esparrua jokoan zegoen garai hartan. Bost hilabete pasa direnean, oso argi geratu da pultsu hori nork irabazi duen. Confebaskek irabazi dau. Confebaskek bere osotasunean ari da erreforma laboral aplikatzen Hego Euskal Herrian. Eusko Jaurlaritzaren konplizitatearekin, kasu honetan. Negoziazio kolektiboa desagerrarazi nahi dute, harreman laboraletan funtsezko desoreka ezarriz alde indartsuaren alde. Soldaten jaitsierak, jardunaldi igoerak, etengabe ari dira aplikatzen Confebaskekoek erreforma laborala. Erreforma laboralen aurrean, badaudelako tresnak gure esparru laborala babesteko, eta aurrekontuak tresna baliagarrie bat dira ere. Eusko Jaurlaritzak 2014 urterako onartu nahi dituen aurrekontuetan, sektore publikoko langilei soldata izosketa aplikatzen die, laugarrena jarraian. Euren lan jardunaldia igotzen die, eta ordezkapenak lehenengo egunetatik betetzeko ez du diru partidarik aurrikusten. Eusko Jaurlaritza langileen eskubideen murrizketan, Confebaskek nahi duen bezalaze, eredugarria da, gero sektore pribatuan aplikatu nahi dituzten murrizketarentzako. Baina egoera honi aurre egin nahi badiogu, aukerak badaude. Eta aurrekontuak tresna eraginkorra dira egoera horri aurre egiteko. Aste honetan, bi eredu ezberdin aurrez aurre ikusteko aukera izan dugu. Alde batetik Gipuzkoan, egoitzen langilei euren soldaten KPI-a igotzeko 460.000 euroko diru partia bat aurrikusi eginda aurrekontuetan. Ostera, atxo bertan, legebiltzarrean, Eusko Alderdi Jeltzalean, PP-rekin batera onartu zuten azpikontratatuta daukan klinika bateko langilei, Gasteizko San Onofre klinikako langilei, erreforma laborala aplikatzea. Kasu batzuetan soldataren 160-ko jaitsierarekin. Aste berdinean bi adibide oso argigarriak. Eredu ezberdinak daudela ikusteko. Aurrekontuen eztabaidan murgildan gauzenean, mezu klaru bat helarazi nahi diogu Eusko Jaurlaritzari. Nahi izanez gero, posible da. Erreforma laboralen aurrean, sektore publikoko langilek babestea, eta are gehiago, azpikontratutako zerbitzuko langileen eskubideak bermatzeko ere.